Gaia egiten. Gabon, astelena dugu berriro eta tradizioa Nafarroako garraio sektoreko patronaletako batek eta 3 Euskal Herriko garraiolari autonomoen sindikatuak greba eguna izan dute. Horrela, garraioaren defentsarako Espainiako plataformaren deialdiekin bat egin dute. Prezioen igoeraren adibiderik garbienetako bat da erregaiaren prezioa. Bada, Hego Euskal Herriko eta Espainiako estatuko milaka garraiolariek greba mugagabea hasi dute. Erregaiaren etengabeko prezio igoera tarteko. 3 sindikatuak eta Nafarroako garraiolarien elkarteak bat egin dute Espainiako garraioaren defentsarako plataformak deitutako lanuzte mugagabearekin. Izan ere, erregaiak duen prezioa ikusirik, garraiolariek hobetutela etxean geratzea nabarmendu du Jon Altuna 3 sindikatuko kideak. Dagoen prezioetan, igual hobeto etxean geratzea, ez? Euskeri irabazteko edo dirua galtzeko, bakigu lehendik ere garraiolariek zezailtasuna dituzten, eta, eguneran, oso, ez dakit, arazo handia dakate, ez. 2 helburu nagusi ditu greba horrek, batetik kargatzaileak presionatzea garraioaren tarifak egokitzeko, eta bestetik Nafarroako gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari sektoriak biziraun dezan beharrezko dituen neurriak har ditzaten eskatzeko. Eta ordezkariek aurreikusi dute lanuzteak luze joko duela, eskakizunen zerrenda luzea delako. Abenduan neurri batzuk adostu zituzten Espainiako gobernuarekin, baina horiek bete egin behar direla salatu dute. Iñaki Goñi tradiznako kideak adirazi duenez prezioa naita nahi ez jaitzi behar da. Hombre, garraioan igora, hoi beiretu bartzen naite nahi ez, eta gero gasoiaren igora jaustea pizke bat, edo ez dakit nola ingo den gobernuak, edo nola inbar duen, baina peinpin prezioa jautsi bar da naite nahi ez, ezinezko da horrela, jendia dago ezin nahiagatuz. Erregaiaren prezioa dela eta kamioiak geldirik izatea lanean aritzea, baino errentagarriagoa dela azpimarratu dute garraiolari askok eta askok. Eta lanuzteaz gain mobilizazioak iragarri dituzte Hego Euskal garraiolariek. Bestetik munduari begira, Ukrainako gerrak agerian utzi du beste hainbat konturen artean krisi energetikoa badazteburu honetan. La Palman bildu dira Estatu Espainoleko erkidegoetako ordezkariak eta Estatuko gobernuburuarekin batera energiaren prezioen eragina arintzeko neurriak indartzea adostu dute. Batez ere, aipatu bezala Europar batasun energetiko bat behar dugu. Azken batean, nik uste dut badauzkagula Euskal Autonomia Erkidegoan txirotasun energetikoa pairatu egiten dutenentzat baditugula diru laguntzak, baina herritar guztiok eraginduak gaude. En lo que tiene que ver con la afectación económica que ya estamos viviendo, que nuestras industrias lo están viviendo y que también las familias lo están sufriendo, desde luego, pues aportaremos a ese plan nacional. Nosotros como comunidad ya hemos convocado a los agentes sociales y a los agentes económicos, al Consejo Económico y Social, para hacer nuestro propio plan y para aportar también al plan de España. Garbine Manterola Europar Batasuneko finantza jasangarrietako plataformako kidea izan da gaur gurean gonbidatu nagusi gisa eta alaxe iritzi dio taxonomia berdearen ahultzeari. Nahi balin badugu 2050 urterako ingurumenarekiko errespetuzko gizarte bat izan, eduki behar ditugu aktibitate ekonomiko jakin batzuk. Bide luze horretan, diru asko beharko da, ze gaur egun bai aikeala ingurumenarekiko kalte handiagoa egiten, ez? Bide luze horretan nola egin dezakegu aldaketa hori egiteko, besteak beste beharko da teknologia, beharko da zientzia, baina baita ere beharko da dirua. Dirua benetan aldatu edo aktibitate ekonomiko horietara bideratzeko. Gerraren lokatzak mintzagai Euskal Herria hasia da nabaritzen Ukrainako gerraren ondorioak, argindarraren eta gasaren prezioak iazkoekin alderatuta 8 aldiz biderkatu dira energien garezitzeari lehen gaien prezioen igoera batu zaie eta itsasoko garraioa ere ikaragarri garezitu eginda.
Ukrainako gerraren eraginez Euskal Herriko ekonomia ere sufritzen ari dela ikusi dugu azken astean. Energia, lehengaiak eta garraioa egunero entzuten ari garen hirukotea. Egoera honetan jarduna eteten hasi dira zenbait enpresa enplegu erregulatzeko espedienteekin batera eta jakina da Ukrainako gerraren ondorioek egoera larria ekarriko diotela industriari. Ukrainaren inbazioaren ondorioz, gerrako ekonomia nagusitzen ari da. Argindarraren eta gasare prezioak iazkoekin alderatuta 8 aldiz biderkatu dira orain. Energia kostuen garestitzonen erdian Sestaoko ArcelorMittal eta Olaztiko Cementos Portland dira neurri bereziak hartu dituztenetako batzuk. Energien garestitzari lehen gaien prezioen igoera batu zaie. Arrasateko Fagor makina erremintako konpainia adibidez ez da argindar kontsumitzaile handia, altzairutegiak eta porlanaren sektorekoak bezala, baina burdin asko behar dute makinak egiteko eta lehen gaiak izugarri igo dira. Hala nola kobrea edota burdin lingota gehien bat Ukrainatik inportatzen dena. Gainera itsasoko garraioa ere ikaragarri garestitu da. Fagorren kasuan salmentak mundu zabalean mugitu behar dituzte eta kontainerraren prezioa ez da sekula egon oraingo prezioetan. Dena den gehien sufritzen ari direnak energia kontsumitzaile handiak dira, adibidez galdategiak. Ukrainako gerrak ezin eutsizko egoera batera eraman ditu Martial Alzaga AFM Euskadiko eta Nafarrako galdatzaileen elkarteko presidenteak dioenez. Epe motzean dene gelditu beharko dutela aurre ikusten du. Elikagaien sektorea ere hasi da nabaritzen ondorioak. Ukraina da ekilore olioaren munduko produktore nagusia eta gerrak eten egin ditu importazioak. Janari mexikar eta dietetikoak ekoizten dituen Nafarrako General Mills multinazionaleko lantegiak enplegu aldi baterako erregulatzeko espediente bat aurkeztu du bere 800 beharginentzat. Enpresak azaldu du 80 tona ekilore olio erabiltzen dituela fabrikak astero, guztia Ukrainar jatorrikoa. Olio hori gabe ezin omen ditu bere produktuak egin. Arrain kontserbetan ere adi begiratzen diote Ukrainako gerrari. Haien produkzioaren 160 inguru ekilore olioarekin egiten dute, eta besteak beste Moldavian, Frantzian eta Argentinan ere produzitzen den arren 170 Ukrainatik ekartzen dute. Horiek ala gobernuei eskatu diete premiazko neurriak hartzeko ala nola muga zergak eteteko. Eta horren arira, jakina da gerra ez dela soilik armekin egiten, besteak beste gerra komunikatibo bat ari da une honetan aurrera eramaten. Gaiari heltzeko, Julen Orbegozo EHUko komunikazio irakaslearekin egin dugu konexioa lehen eta halaxe aritu egin da. Bestea aipatu duzu moduan maila komunikatiboa izango litzateke, eta maila komunikatiboan gerra ematen ari da adibidez, markoan edo justifikatzeko orduan gerra nun kokatzen den herrialde bakoitza edo bando bakoitza, ez da ikusten dugu hor gerra bat eman daitekela, simboloen sorkuntzan ere gerra bat ematen da, eta baita ere orokorrean gerra garatzen doan heinean, alde bakoitza garatzen duen errelato horretan gerra bat ematen dela esan dezakegu. Ipar Euskal Herrira begiratuz, martxoaren 12an pertsona migrante baten erreskateari ekin zioten Lapurdi eta Gipuzkoa arteko Bidasoa ibaiaren inguruetan, eta oraindik ez dute atzeman barkatu. Irungo Harrera sareak elkarretaratzera deitu du. Larunbat arratsaldean 3 pertsonak Lapurdi eta Gipuzkoa arteko Bidasoa ibaira salto egin eta bik baino ez zuten lurtu gurutzatzea. Sahara hegoaldeko beste 2 pertsonarekin batera ibaia zeharkatuz mugaren beste aldera iriste saiatzen aritzenean 3. desagertu egin zen. Ibaia zeharkatu zuten horiek eman zioten abisua Frantziako poliziari. Larunbatetik desagertutako migratzailearen bila ari dira, baina oraindik ez dute aurkitu. Ez da egon emaitzarik, baina bihar goizeko 8 berriro aktibatuko da gaur bezalako dispositiboa. Guardia Zibila, Ertzaintza, Irungo Udaltzaingoa, Ipar Euskal Herriko eta Nafarroko suhiltzaileak eta Gurutze Gorri ari dira bilaketa lanetan, baita Frantziako segurtasun zerbitzua ere. Irungo Harrera sareak jakinarazi du azken astean migratzaile ugari aritu direla ibaia gurutzatzen. Ez beharra aurre ikuszitekela salatu dute eta gauzak horrela arratsaldeko 6:30 elkarretaratza egingo dute Behobiako zubian. Ipar eta Hego Euskal Herriko erakundei beharrezko korridore humanitarioa berma dezaten eskatzeko. Bien bitartean Xabier Legarreta Jaurlaritzako migrazio eta asilo zuzendariak gaur ere berretsi du pertsonen zirkulazioa bermatzea aldarrikatu behar dela. Honek transito seguruak beharrezkoak direla bai
Ukrainiatik datozen jenteentzako, baina baita ezin garaztu oindala urtetik ona hainbat eta hainbat gizon eta emakume dabiltzezela Afrikatik Europarako bidea hartzen eta honentzako beharrezkoak dira honek transito seguruak. 2001an 3 pertsona hil ziren bidasoa zeharkatzen saiatu zirenean. Jaia Karamoko Boli Kostakoa 28 urtekoa itota hiltzen maiatzaren 22an. Abdullaye Koulibaly Gina Konakreikoa 18 urtekoa abuztuaren 8an hiltzen. 3. gorpu bat azaroaren 20an aurkitu zuten bidasoako uretan, baina ez da ofizialki identifikatzerik izan. Ipar Euskal Herrian jarraituz, 49 herrik Europako hizkuntza gutxituen tokiko ituna izenbetu dute pasaden ostiralean, Itzasun egin duten egitaldian bakoitza bere herrian euskara biziarazteko neurriak hartzera konprometitu da, Europako Kontseiluaren babespean. Engaiamendu simbolikoa da, gehien bat indar bat erakusteko eta borondate bat, eta hainbeste erribiltzea ostirala txalde batez guretzat importanta zen, erakusteko justuki jendea badela prest hizkuntzaren alde lan egiteko, eta Mexiko etxeetan ere garaia dela ekintzetara pasatzeko. Eta larun batean, Ipar Euskal Herriko hainbat eskualdetako gehi bat gaztek Xuti Gazte dinamika berria aurkeztu dute Uztaritzen. Gazte problematikari erantzuteko mugimendu parte hartzaile zabal eta irekia gorpuzteko xedea erakutsi dute gazteek. Egon ondoko asteetako deialdietara, aurkezpen eta ekimenekin ate joka heldu dira. Xuti Gazte dinamika gorpuzten joan berden mugimendu baten abiapuntua besterik ez da. Parte hartzailea, irekia eta zabala izan berdiona. Gazteok oraina aldatu nahi dugu. Euskal Herriak eta Euskal Herritarrek etorkizun hobea izan dezaten Xuti Gazte! Bagoaz orain Arabara, abenduan integrazioa eskatzeko aldarria abiatu zuten berriz Trebiñuko eta Argantzongo udalek akordio bateratu baten bidez. Momentu hartan ekimena bertan bera usteko exigitu zion Gaztela eta Leonek, baina orain debekua altzatu die bi udalei. Trebiñuko bi udalek araban integrazioa eskatzeko aldarria berpiztu zuten abenduan akordio bateratu bat sustatuz. Otsailean akordio hori bertan bera usteko exigitu zion Gaztela eta Leongo juntak Argantzongo udalari. Orain ordea Argantzongo udalak jakinarazi duenez Gaztela eta Leongo juntak atzera egin du eta araban integrazioa sustatzeko debekua altxatu die bi udalei. Araban integratzeko prozesua biziberritzeari ekin zion abenduan Trebiñuko enklabeak, Argantzon eta Trebiñuko osoko bilkurek ekimen bateratu bat onartu ostean. Otsailean, baina, Gaztela eta Leongo juntak akordio bateratu hori bertan bera usteko exigitu zion Argantzongo udalari, autonomia erkidegoaren interesetan eragin negatiboa zuela eta udalak ordenamendu juridikoa hautsi eta beste eskumena gainditzen zuela argudiatuta. Akordioa baliogabetzeko hilabeteko epea eman zion Gaztela eta Leongo juntak, baina azkenean Argantzongo udalak jakinarazi duenez atzera egin eta araban integrazioa sustatzeko debekua altxatu die Trebiñuko udalei. Pablo Ortiz de la Tierro alkateak juntaren erabakia atzalotu du eta gogoratu du Trebiñu eta Argantzongo herritarrek eskubidea dutela Trebiñu araban integratzeko behar diren bide guztiak irekitzeko. Zentzu horretan alkateak Arabako lurralde historikoan enklabearen integrazioa bultzatzeko asmoa berretsi du, eta Gaztela eta Leongo juntak ekimenaren zilegitasuna onartu duela uste du. Eta kulturan Arabatik mugitu gabe azken arrok jaialdia Mendizabalako esparrura bueltatuko da aurten ekainaren 16an, 17 eta 18an bere 20. urteurrena ospatzeko artista ospetsuak igoko dira Oholtza gainera. Antolatzaileek iragarri dituzte etorriko diren azken artisten izenak Deaf One Weeks, Jerry Cantrell eta Israel Naz besteak beste dira festivaleko kartela osatzen duten artistek. Bi 2020an jaialdia atzeratu zen eta 2021an egoera epidemiologikoa dela eta ezin zen antolatu.
3 eguneko bonoak 155 euro balio du kanpinarekin eta 160 ostatuekin. Eguneko bonoak martxoaren 14an salgai egongo dira. Aurreko ediziorako erositako sarrerek ere balio dute aurtengo jaialdirako. Etxeko kontuetaz, asteazken honetan, Nafarroa saio berri izango dugu. Hortxe duzue aurrerapena. Pues hemen gaude Baku Barriku Pelen tailerrean eta hemen normalan lan egiten du niraitek, baino proiektua gaude biak lan egiten. Ados. Proiektua da materialak berrerabiltzeko proiektua. Egokitutako haragi jale hutsak gara. Moralista desnaturalizatua, baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen. Murugarrenen gaude, Lizarraldean, Deierri aieran eta hori. Herri txikia da, baina, ez dago ez taberna ez ezer, baina jarri genuen sagardotegia. Sagardotegia? Bai. Nola du izena? Aldaiondo sagardotegia. Pixka bat hemengo toponimia berreskuratu zartu genuen bidezka honen izena eta jarri genuen sagardotegiari hori. Orain gauero ibiltzen nahi, bide ilun eta desolatu eta... Hau txiritinga da. Txiritinga? Txiritinga. Zer da txiritinga? Gara gardotegi bat eta hamburgueseria bat. Ikaragarri, handitzen ari zait baina, baterez nau arduratzen horrek, zeren pozik hartzen ditut egun berriaren lehen, eguzkin britzen, zenfinean bizina izenaren seina. Hemen ondu zen bataila bat, ondu zen ekainan ez dakiz urtetan. Eta hemen egiten da ospakizun bat, antzerki bat, hori horren rekreazio bat. Etorkizuneko giza seme perfektua. Adene galdetzen didate. Ostera Audience musika talde Gernikarra, 1989an sortu zen aurretik, 1985an sortutako Ortosik taldetik Gaizka eta Gerri egin zunzak, Andoni Lausirikak, Ruben Garateak eta Kepa Algoibarrek osatzen dute taldea eta beraiekin izan da musika zuzenean telebista saioko lantaldea. There's a man, he wakes up every morning. Nola ikusten dut Audience musika, euskal musika panoraman, barrutik horri erantzutea ez dazte erresa hitzen. Igual kanpoko norbaiti galdetu beharko jakon, baina nik ikusten dut nahiko moldagarria dela estenatoki oso desberdinetan, bai jo izan dugu gaztetxetan, bai jo izan dugu tabernetan eta bai jo izan dugu antzokietan edo eta Arriaga antzokian. Nik uste dut repertorioak emoten da bela nahiko zabaltasun eta jendeari asko gusteteako beti zuzenean ikustea eta danak esaten dotzue, zelako plazerra dan ez da, estenatokian olako dinamika erakustea. Ikusten dut ez beste euskal talde batzuk eta ikusten dut evoluzionatu egiten da bela, baina ikusten dut evoluzio horretan antzekotasun handiak daudela eta hori ikusten dut adibidez gurekin hasi ziren, gure generaziokoak diren hainbeste talderekin, ez da? Bai pentsatzen dut asko aldatu dugula eta estilo ezberdinetako diskoak egin ditugula, baina nik zalantza egiten dut hori dan barneko pertsepzio bat edo agian kanpotik hori ikusten dan asko aldatu dugula. Zeren gero, beste talde batzukin hitz egin da ere eurek esaten doztie, bai, guk asko aldatu dugu. Eta nire pertsepzioa da, bai asko aldatu duzue, baina soinua antzekoa da. Bai, guk disko bat grabatzen bukatzen dugunean beti galdera ikur handi bat sortzeak guta. Hau, nola atarako dugu, nola kalderatuko dugu, ez? Norbaitek eukiko bagen dugun manager bat, esan hau da suizidio bat, ez? Komertzialki ez dago, ez da nondik arti, ez dago etiketa bat jartzerik, ezin da hori, ez? Tolesdurak grabaketa bukatu zanien, galdera ikur hori inoiz baino handia bazan. Eta bi saiotan egin gendunez, 2020 eta 2021,
bageneko aitzaki hori egiteko diska bikoitza eta zeuzelan disko bakoitzari kutsu ezberdin bat emati eta dena. Abestia hori, instrumentu askoko abestiak dira, textura asko, kapa asko, soinu asko, orduan, denok bere lekuak izaten, bai baseak, bai bateriagaz eta bajoak izan direz, base askotan simpleak, baina oso finkatuak edo ondo pentsatutako golpeak. Onaino gaurko albistegia, Jarraian Odeimagoaren inguruko informazioa klik batean eta horren bueltan solasaldia izango dugu gurean, ez galdu. Beno, Odeimago Odei Domingo da. Egitan txikitatik magiara afizionatu zen mutila eta, orain pertsonei bezala Odeimagoa agertu da. Egitan bai pertsonaia dela, nik handik oso urrun dagoen, zortez, urrun dagoen pertsona da. Eta, beti ongi pasaraztean, publikoak ongi pasaraztean nahi duen artista, esango du, ez asko gustatzen artista, baina artista da, bai. Mago izateko grina jaio zen 6 urte ditula, ni oporretan nengoen nire ama eta aitarekin, eta mago bat zegoen hotelean, gozatxoak egiten, voluntario bezala, voluntario bat behar zuen, eta nik esku altzatu. Orduan, atera nintzen, negarrez gu nintzen gero lo egitea, oso gaizki pasan nun, baina urrengo goizean esan nun hitz magiko hori edo esaldi magiko hori, mago izan nahi dut. Eta, hortxe anekdota bezala gelditu zen, baina azkenen urteekin ikusi zen, bai egia zala. Beno, ikuskizun bat sortzeko prozesua beti desberdina da. Segun ze ikuskizun, ze formatutakoa, ze egin nahi dezun. Normalan gure ikuskizun handiek urte eta erdiko prozesua dakate edo, beti kombinazioan, biran gaude beste gauza batzukin, beste gauza batzukin behar dira, hortaz ez gaude beti egun osua kreazio lanetan edo sortze prozesu horretan. Baina, normalean urte bateko prozesua bai dakate, zen guk nahi duguna da, erritmo asko dakan ikuskizun bat sortu, publikoentzako ideia berritzaileak aurkeztu, orduan horren informazioa bilatu, prestatu, fabrikatu batzutan eta gauza horiek askotan dilatu egite dute prozesu hori. Guk ikuskizun desberdina ditugu, formatu desberdinetakoak txikitik, haundira, erdikoak, jardura ezigarriak ditugu eskolentzat, baita eskolentzat esklusiboak dienak eta beraien ahalmenetara edo pentsauta daudenak eskola batean egin izateko. Eta gero magia tailerrak esan bezala, pixka saiatzen geha publiko guztietara iristen beti ideia berritzaileekin, ideia desberdinekin. Galdera ona, mago batek behar duena da lehenengo ilusionatzeko gogoa. Hau da, gure disiplinaren gauza desberdinena sorpresa. Guk dantza ikusi izakegu eta harritu gaitezke musika entzun eta bikaina antzerkia ikusi. Baina magian dago sorpresa puntu hori, azkenean jendeak pixkat engantzatu ditu duna. Hortaz, gogoa izan behar dugu hori demostratzeko, publikoarekin empatizatu behar dugu, askotan publikoak ez du magia ikusi nahi zen uste du, etorriko dela pertsonai bat, gu baino azkarrago sentiaraztea eta gu pixkat, espresatzea edo pixkat esatea, zuk hau ez dakizu egiten. Askotan ez da magoaren intentzioa, baina bai publikoak horrela jasotzen du, bai pertsonaiagatik, gidoiagatik edo eta interakzio kontuagatik. Orduan,
magiak modernizazioa behar du. Bai errepertorioetan, bai kontaktu horretan. Hortaz, mago izateko gaur egun behar duguna, nik uste dela errepertorion bat bilatu, publikoaren zatentan zerbait desberdina izatea, eta ez beti usoa, untxia, zapia eta soka. Publikoarekin konektatu, baino ez bakarrik sorpresatik, baizik eta pertsonai bat sortu, edota aurkezpen bat sortu, horrelako zerbait. Eta beti ikasteko gogoa izan. Azkenean, magiak modernizazio behar dela esaten dut, hortaz guk modernizatu behar geha, askotan ez da erraxa, hortaz jun behar geha bai ikasten, bai bilatzen nola egin dezakegu, abidez batzutan betiko magia, baino gaur egungoko erara. Kalean mugikorrak erabiltzen baldin baitugu, eta danok Spotify baldin badakagu poltsikoan, gaur egun estenatoken horrelako gauzekin ere magia egin dezakegu, zergaitik ez. Agian gaur egun kaiola bat estenatoken izatea ja gauza, pixkat, prehistorikoa da, gehienek ja kaiola bat ez dakagu etxean, orduan, eraldatu behar geha pixkat. Ni beti kontatzet, ni txikian nintzela magia handiak egin nahi nituen, tamaina handitakoak, zailtasun handitakoak, eta 13-14 urterekin ja desagertu egin nintzen eszenatoki batean, baina ez zen magia izan, torpezia izan zen. Gu joan ginen herri batera antzoki, areto txikitsu bat zen, eta eszenatokia txikia zen, orduan, handik eta paino moduko bat egin zuten pixkat zabalagoa izateko, pixkat fondo gehiago izateko. Orduan, tarima batzuk jarri zituzten, baino ezin zean pixatu, bakarrik irudia zen. Erdian jarrita zuen eta tabloi batzu ziren, hortaz zualde baten jartzen bildin bazinean, tabloia. Orduan, horrez jarrita, bikain, ez naiz jarriko. Ikuskizun hasita 3 minutura, alde batean junto, magua desagertu egin zen, jendeak barra egin zuen, eta, ni igo nintzen, como si nada, venga, jarraituko dugu, baina nire lehenengo desagerpena hor txamala 15 urte egin zen bai. Azten jarraitzea, beti, helburua beti, gauza berriak sortze dira, gauza harrigarriagoak, desberdinagoak, eta hortxe gabiltza ikuskizun berri batekin proiektuan, hemendik gutxira estretuko duguna, eta saiatzen alik eta leku gehienetara juten, publikoak gure lana ikusi alizateko, eta ezagutzen ez gaitunak ezagutu alizateko, pixkanaka. Zorte hon proiektu berri guztietan, eta mila esker. Mila esker zuei. Asteburura begira, horreko larunbatean, martxoaren 12an, Interred Euskal Herriak bigarren indarkeria matxisten prebentziorako eskidetza topaketa antolatu zuen Askuna zentroa Londigan, garapenerako lankidetzaren Euskal Agentziaren laguntzarekin. Horren inguruan aritzeko gurekin dugu, Pantearen beste alboan, Laura Roux Gil, Euskal Herria Interredeko hezkuntza teknikaria. Gabon, Laura. Kaixo? Ez dugu entzuten badirudi arazo teknikoak ditugulak, bausatxo bat egingo dugu, saiatuko dira konpontzen eta horrein saiatuko gara bueltan, orain arte. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Amaika Telebista.
Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun. Bat izan, 11 egin. Gabon berriro, saiatuko gara berriro. Laurarekin konexioa. Kaixo, Gabon? Gabon? Bai, entzuten diazu ondo? Orain bai. Badirudi dana ondo doala, bai. Esan bezala, gaunden komentatzen, larun batean indarkeria matxisten prebentziorako eskidetza bigarren topaketa egin zenuten, hemen Bilbon, bertan, zelan joan zen? Bai, Azkuna zentroan egin genuen, eta egia esateko oso valorazio positiboa egiten dugu, Interreten Euskal Herrian. Guztira gutxi gora bera 250 pertsona, gurekin bat egin zuten, bai online moduan, YouTube Live bidez, eta bai presentzialki, Azkuna zentroan. Eta egia esateko, egun osoan zehar, ponentzia oso interesgarriak izan genituen, testigantza oso interesgarriak, ala nola Carmen Ruiz Repullo, dala eskidetza mailan, estatu mailan, eskidetza mailan oso ezaguna eta oso maila goreneko hizlaria eta hezitzailea baita ere. Maskulinitate arloan adibidez, izan genituen amikeko gizonduz eta bereziki ekarri genuen maskulinitatean aditua dela Pescador albia baita ere. Gero intersekzionalitateari buruz hitz egiteko Ana Bueriberi eta Kinti Atixu, baita ere, Bilbokoa dela, Afrofeminas kolektibutakoa, eta baita ere Amuje, emakume hijitoen elkartekoa dela Tamara Klaveria baita ere izan bere testigantza. Eta gero Virginia Imatek eintzun pixkat ezkietza eta humorea batzuk zituen bere estilora oso barregarria izan zen eta oso egon zen, egia esateko. Eta ja bukatzeko eskidetza kongresua, Isa Duke, psikowoman ditzen dela, izan genuen zeiterdiak hartute, dekarte gutxi gora bera. Bera oso aditua da, gazteekin egiten du lana, tailerretan eta institutoetan, eta oso hizkuntza moda eta YouTubeko kanaleko bideoak oso freskoak dira eta gazteek egiten duten hizkuntza horretan moldatzen da oso ondo. Eta gero agintarien aldetik, izan genuen Pol Ortega, Euskal Lankidetza Garapenerako agentziako zuzendaria dela, Udaleko berdintasun zinegotzia, Nekane Alonso, gero baita ere izan genuen emakundeko zuzendaria, Izaskun Landaida, eta Internet Euskal Herriaren aldetik, Mertxe Digo Narizen, dela ordezkaria. Gure Euskal Herriko ordezkaria. Eta gero, zer esango dugu? Oso pozik gaudela, maila, uste dugu, maila mantendu egin deula. 2019 urtean, lehenengo kongresua egin genuen, lehenengo ezkidetza kongresua egin genuen, baita ere maila goreneko hizlariekin. Hala nola Marina Subiratz, Marina Marroki, oso gustora gelditu zen jendia eta errepikatzeko goguak gelditu zian. Eta, gutxi gora bera, esan dizut, pixkatxo nori zuzenduta dagoen ezkidetza kongresu hau. Gehien bat, Interreden egiten dugu lana, hezkuntza mailan eta hezkuntza arloan, eta beti egiten dugu irakaslegoari eta berdintasun teknikariei zuzendutako ekintzak. Hau da bigarren edizioa eta, esan dituen bezala, valorazioak oso positiboak izan dira bigarrengo honetan. Eta nola, pandemiaren ondoren zenbait ikaskuntza utzi zigun pandemia, eta baita ere retransmisio, lineako erretransmisioa egitea erabaki genuen.
mundu guztiaren eskura izateko. Ezagutza hauek eta testigantza hauek. Zein da topaketa hauen helburua? Bai, helburua gehien bat egiten du Internet Euskal Herriaren helburuarekin. Gehien bat hezkidetza pentsatzen dugu dela indarkeria matxista prebenitzeko tresna oso potentea. Izan ere, geletan, ikasgeletan sartzen geha tailerrak ematera interneten, aurten da gure esango dugu 30 urte hurrena, internet sortu zanetik, eta daramazagu ja 30 urte geletan sartzen eta emakumeen eta neskatilen hezkuntza sustatzen, gehien bat. Orduan, zergatik antolatzen dugu hezkidetza kongresu hau? Uste degula hezkidetza dela tresnarik hoberena eta potenteena indarkeria matxisten prebentziorako. Eta hori egunero ikasgeletan ikusten dugu. Joera, nolabaiteko joera ikusten dugu ikasgeletan, pixkat neomatxismoa edo jarrera matxistak edo negazionismoa baita ere, oso abian daola gaur egun, eta horregatik pentsatzen dugu oso beharrezkoa diala, olako ezagutzak eta olako kontzeptuak, adibidez amodio erromantikoaren mito horiek desmontatzea, edo harreman osasuntsu baten ezaugarriak goraipatzea, adibidez, olako kontzeptuak edo indarkeria matxistaren eskailera, adibidez. Olako kontzeptuak gazteegietan erabei, pixkatxo bat gustatzen zaie ikustea, eztabaidatzea, hitz hartzen dute eta eztabaida oso interesgarria sortzen dira ikasgeletan egia esateko. Eta horren inguru, hezkidetza funtsezkoa dela, uste dugu interneten. Etorkizunera begira, Laura, bilakaera ona dela esango zenuke aldaketak laster etorriko dira? Aldaketak, gu egiten dugu lana etorkizunari begira eta beti esaten den bezala con luces largas. Gu sartzen ditugu helburu batzuk eta beti dira proiektuak egiten ditugunean bi urte barru begira, ezta? Orduan, gu bai ikusi degula ikasgeletan joera horiek, neomarxismoa, negazionismoak eta nolabaiteko atzerakada, pixkatxo bat atzerakada eman dela, gu pentsatzen genuen eskubideen ingurun eta indarkeria matxistan ingurun gazteak ja oso formatuta zeudela, nolabaiteko formatuta zeudela, baina ikusi dugu atzerakada hori eta pentsatzen dugu egunero, egunez egun, egin behar dela lana institutoetan eta ikastetxeetan beraiekin ezagutza horiek edo pentsamolde horiek pixkatxo bat kuestionatzeko eta beraien jarrera ere pixkatxo bat ahalduntzeko. Nik uste ez dela gauza bat igual egun batetik bestera emaitzak ikusten dituzela, baizik eta plazo erdira edo plazo luzera ikusten dituzela emaitzak gai honekin. Eta Laura, aurten omenaldia egin diozu ere Maria Jose Urruzola Zabaltzari. Zer eman zuen edo zer lortu zuen berak hezkidetzari dagokionez? Bai, Maria Jose Urruzola Zabaltza, aukeratu genuen herri mailan, Euskadi mailan oso figura esanguratsua da hezkidetza arloan, bera pedagoga, aktivista eta feminista izan zen, eta, klaseak emateaz gain edo ikasleak emateaz gain, baita ere Lanbroa, alderdi feminista eta Lanbroa kolektiboa sortu zituen, beste lankideekin batera, Maite Kanal eta Zurinekin batera, beste lankideekin batera. Orduan, baita ere, uste 30 liburu inguru idatzi zituela, eta oso aitzindari, egia esateko bere bizitzari buruz pixkat ikerketa txiki bat egin genuen, eta horregatik erabaki genuen lantaldean hori proposatzea, omenaldi bat egitea. Zeren eta oso aitzindari izan zen, eta beak zantzitun ikasleak oraindik ere oso pionera eta oso aitzindari
bere garaian esaten dute, esaten jarraitzen dute. Horregatik. Erreferientziatzat, interneten usten dugu, emakume funtsezkoak izan diren, historian funtsezkoak izan diren emakumeen ereduak sustatu behar ditugula. Eta batzuetan emakumeen irudia pixkat invisibilizatuta edo ez ikusten, ez da goraipatzen, eta horregatik, hildo horretatik saiatzen dira egiten. Besterik gabe, Laura, mila esker gurekin tarte hau pasatzeagatik. Bale, eskerrik asko zuei, eta ikuslei, mila esker. Mila esker, Gabon. Gabon, agur. Agur. Eta orain solaldia izango dugu gurean, baina tartetxo bat hartuko dugu orain arte. Gabon berriro gaude gaurko sorazaldian, gaur gurekin Nekane Gartzia, ondo etorri. Eta Isar Castillo, ondo etorri bebai. Eta sorazaldiarekin hasteko Ukrainara begira
jarriko gara, izan ere, gerra ez dela soilik karmekin egiten, hori badakigu, eta gerra komunikatibo bat ari da une honetan aurrera eramaten. Gerraren lehen etsaia egia da. Hainbat adibide jar genezake, baina azkenetarikoa izan da, Amerikako Estatu Batuak baieztatzen duela, Errusiak babes ekonomiko eta militarra askatu diola Txinari, eta Txinak ukatu egin duela. Fake news eta propagandaren garaian non gelditzen da kazetaritza? Bueno, momentu honetan kazetaritza mailan ikusten da, ez? Hedabide batzuk esaten dute, hori, korrespontsalak daukatela Ukrainian, eta ez da egia. Batzuk ez dira korrespontsalak, dira hori freelance, eta haiek ordaindu behar dute dana, eta hori bebai aipatzekoa da, ze behintzat batzutan pentsatzen dugu gerra batera joatea, ze polita, izugarrizko historia kontatzea, bai, baina eske gerretan ez historikoki gauza izugarrizkoa da, baina bai bizitzak daude jokoan. Bai, ikusi gendun zelan eta trending topic izan zen, ez dugu goratzen bere izena, baina oso, estatu mailan oso potentea dan hedabide batek, egunkari batek, eskaini zion Ukrainiara jutie, eta, horre gozan kondizioak ziren gutxi gora bera, ez dugu esklabutza moduan jarriko, baina bai prekarietate eta esplotazioan, eta azken finean berak eginda gastuen, ze ordaindu behar zituen bere dietak, bere zera bidaiak eta bar, eta, klaro, sigurtasun barik, sartzea guda egoera baten, eta ez dakizun zer gertatuko dan, eta zure bizitza azken finean arriskoan jartzen, berak kalkuluak eginda 600 euro kobratuko zituela esatearren zer gertatzen ari zen bere eskuetatik, bere begibistatik. Ikusi dugu zelan hainbat kate munduan zehar utzi dabe bertan egoteari, alde batetik, bebai ikusten ari gara zelan dauz eta ze argazki oso potenteakan Irazabaleke pasaren egunean argitaratzen zeuan eta esaten zeuan oso txarrana izenentzako, baina esaten zuen berriro egin da hau, eta ikusten zen nola eskalera batetik, ikusten zen dana bertan bera apurtuta, baina gainera ikusten dugula bebai elurretan dagoela. Ez bakarrik ze egoera geopolitiko dagoen oraintxe bertan Ukrainian, baizik eta gainera dau, eta badakigu zenolako neguak dauzen alde horietatik. Orduan, nik uste dut edo behintzat guda momentuetan kazetaritzak dagoela eriotzez ikututa, porque beti saiatzen dira azken finean egiak estaltzen eta ikusten, aber nork esaten duen egi gehiago edo guzur gehiago, ez? Oso ikusi behar dugu ze famatu izan zen halako bideo bat, birala egin dala, Rusiatik pilo bat hildako egozala eta batean bat altzatu egiten dala, eta ez da, alde batetik pentsatzen duzu, edo tontoutxak dira, edo zergatik botatzen dute, no? Azken finean, baina bai da azken finean polarizazioak laguntzen duen kazetaritzak, behintzat berton. Ze azken finean, eta esan genuen pasaren astean, jartzen bazara edo kritikatu egiten badozu Rusia, ematen da Ukrainiaren alde jartzen zarela eta alderantziz. Eta, ez dakit zer gertatzen ari den benetan, baina Rusan, gaur egun Facebookeko debekua dago, maniak ez dira azken finean plazaratzen eta horrek eta pilo bate atzilotu ekartzen ari ditu azken finean, porque ez dauka biztanlego guztia bere alde inbazio bat egiteko. Azkenean esan dugu, azkenean Putin ez da Rusia eta Rusia ez da Putin. Azkenean zoritzarrez, esan duzun bezala, ia ezin dute kalera atara manifa batean. Aipatzekoa da, jende asko ataratzen ari da, eta klaro, hori daukan egoera, hemen manifestazioak badaude eta egin aldira, baina Rusian
haiek dakite salatzen badute hori, gartxelera edo 15 edo gehi urte gartxelan pasako dituztela. Bai esatea, bai ja ez dakit zenbat aste daramatza Euskal Herriko kazetari batek Polonian atxilatuta, eta ia edabide askok ez dute ezer esaten honi buruz, eta, klaro, hori ez da Rusia, Europan. Ez bakarrik kazetariak ez dabiela ezer esaten. Itxoreten gabiz Eusko Jaurlaritzak egin dezala deklarazio bat deitzen eta eskatzen bere Euskal Herriko pertsona bat jakin nahi dugula zer edo zetaz edo zer leporaten jakon esateko izan alduela 10 urteko zigorra. Alde batetik, egia da bebai manifestaldietan feministak antolatzen ari direla bebai. Osea, horrek, gainera, Kremlineri egiten dotzena da min handiagoa jarri, ze azken finean gero jartzen dotzi eurak direla horren manifestazioen sustatzaileak. Nik uste dut erabiltzen dela batez ere beldurra, presioa, zenolako ondorio ekonomikoak, sozialak egongo dan gudanen ostean edo bitartean, jendea menperatzeko eta bertan bera usteko. Zeba batean, daroago 2 urte, egiten badugu analiz txiki bat, non COVID, post-COVID, pros-COVID eta orain krisi. Bueno, krisi inork ez dau gainera ikutzen hainbat eta hainbat adarrez dauzela eta guztiak interkonektatuta dauzela. Eta ematen du, gudaren ondorioa ja hasi dira elikagaiak faltan, ikusten ari gara supermerkatuetan ez bakarrik prezioak baizik eta zenbat elikagai, oinarrizko elikagaiak azten dira, pasatu zen pandemian zera paperarekin eta orain da irina. Da gauza bat jende guztiak egingo da berriro pilo bat pastelak edo... Supermerkatuan, eta ni pentsatzen, agian oliba falta asko zela. Esnea. Esnea? Bai, eta zeki zergatik, baina... Bueno, oinarrizkoak dira, baina... Beldurraren bitartez egiten duguna da azken finean, pertsonak hori doblegatu eta gu nahi duguna, eta horrez gain, fake news, hainbat, eta ja bapatean COVID amaituen da, ez dago inola. Hori da, non dago? Bai, non dago COVID-a, hori da. Gaur ikusi dut justo, oindela 21 minutu, gaurko errekontua, zelan azkenengo astean 400 piko kontagio egon direla eta 31 hildako. Egia da, tendentzia berantza doiala, baina da como pizkatxu bat, ez dakit barrezkoa edo larrizkoa edo ze pentsatzekoa, bapatean guda bat azten dela eta COVID-a beheruntzu doiala. Da, como jendeak ez du urtetzen, porque jendea dago, kalea dago jendez gainezka. Orduan, ematen du, como que bapatean behar zeua edo behar zan beste foko mediatiko bat, amaitzeko, hainbat, pairatu dugun pandemia honekin, eta jarraitzen dugula, klaro. Txinan kontrakoa gertatzen da, Txinan bihar uste dute bazakit zenbat hiri itxiko dutela. Gainera da hiri estrategiko bat, zea hor dago teknologiko polo bat, eta Ukrainiako gudarekin orain Txina izten badu hiri asko, hori ekonomikoki afektatuko du, eta kuriosoa da, hemen iaz da COVID-ari buruz hitz egiten, Txinako estrategia da, hori COVID-19 amaitzeak, hiri batean kasu edo bi kasu egoten bada, dana izten dute, da pizkat como yin-yang bezala, ez dakigun non dagoen balantza edo, eta, bai, gudan gauz, COVID-19 badago hor, bai, baina ez dakit, nola baremo bat jartzea edo balantza bat komunikabideetan nola hitz egin, azkenean zuk esan duzun bezala, COVID-19 bebai gogoratzen badugu lehenengo solasaldiak edo prentza horrekoak zegoen militarrez beteta,
bebai hausnarketa bat egin behar dugu emakumeen paperan dagoan, ze bintzat beti militarizazioari buruz hitz egiten da, ez da, ia emakumerik, eta hori hausnartzekoa izango da. Espero dut ez pasatzea 2-3 urte, ze esaten duten bezala guda luzerako doa. Bueno, bai, hizkuntzaren militarizazioaren ondorioz, ez dugu horatzen zelan zan, hasi zanean pandemia, urten zan emakume bat, Robles, izan alda? Bueno, ez dugu horatzen, oso txarran hasi zen entzako. Ministra zana, eta hor, eta jendeak kontagiatu egiten da hizkuntza horrekin. Eta nik batzutan, entzuten du jendea, adituak izango balira moduan, berbaiten militarre inguruko izkerarekin, ni alde batetik ikaratzen nau, aserratzen nau, ez como zergaitik kale-kalean berbaiten dugu alako hitzekin, no? Porque ematen du eta guztiok gara ditutak, pasatu gara COVID, La Palma, masterrak, bai, eman behar dozkue titulitis bat, bai, absoluta. Eta orduan, jendeak ematen, eta hartzen ditu, como 2-3 hitz, bere ganatu egiten dauz, eta ematen du, como, zu igual 1000 ez dozu bezein, baina, bueno, zuk hartu behar badozu medallita, hartu izu. Ondo sentitzen basa, porque, claro, gero, jendea gainera ez du konektatzen, zenolako violentzia dagoen militarizazioko prozesu horretan, eta hizkuntza horretan. Niretzako da superbortitza gauza batzuk entzute, eta hori gertatzen zen, adibidez, COVID-arekin, zu jartzen zen, claro, beldurra zegoen, baietz, ez genuen ezagutzen gertatzen zen, baietz bebai. Baina, claro, zu zaudenean entzuten egunero, eta ez bakarrik hori, lehenengo, uste dut izan dela, lehenengo Errusiako ministroak, ja hasi dela berbaiten nuklearren inguruan. Claro, gainera hartzen dute, lehenengo Ukrainiako, lehenengo nuklear energiako zera fabrika, edo termikoa ez dakiz lan ditzen den, doa, eta esaten dute, kontuz ibili, hemen gaude, oindela 3 aste egozan esaten, ez egoela ongo inbasiorik, ez egoela gudarik egingo, karo, nik ez dut uste hain zoratuta dauzenik egiteko horrela eta bertan bera botatzeko, porque eurak bai joango ziren horrekin, dinot ez dago inolako oztoporik estanda nuklear baten kontra. Baina horrek, hori erabiltzea, eske jendeak, bere osasun mentala txuntzitu egiten da. Nik uste, diskurtso horretan testosterona gehiegi dagoela, eta, zuruk esan dakoarekin, Noruegan hasi dira ematen jodo pastillak, zer erradiakzioaren egoten bada horik esaten dute, bizkat txikitsuei eta ez dakiz hori ez diote ia afektatzen jodo pastillak hartzen badute, baina, ostras, eske ez dakite konturatzen bagara, hazen nolako egoeratan gaudela, eta Putinek ematen badio, botoi bat ematen, Putin eto beste egize. Bai, eta azkenean ez dakit COVID-19arekin gertatu zen, nik uste ja ohitutak gaude dela, diskurtso horretan, eta orainik dalak 24 orduz edabidetan kontatzen guda, eta zer gertatuko da, ohituko garela diskurtso horretaz edo ez dakit zer gertatuko den. Baina, klaro, bebai esan beharra dakat, hau ez da lehenengo guda, beste guda daude, Israelen, Palestinan, Afganoen bebai egoera, baina, ikusi izan dugu nola hipokresia eta bebai esan dugun bezala besteetan, ez? Azkenean Ukrainiakoak zuriak dira eta haiek importatzen dira, baina besteok zoritxarrez ez. Zuk esaten dozunarekin batera, ohitu egin garela. Gertatzen ari dela transmisio honekin, pasaren egunean egon nintzen ikusten, zelan jarraitu influencer izaten, guda barne dauenean. Eta neska joaten zen, adibidez, bera jartzen zuen aurreko astean, bere bizitza zelakoa zan, nera bezaro baten esango egunke normaltasunez, ez? Eta batean
berak joaten zen, igual, imagina, 20 euro zituen erosteko janaria. Eta joaten zen, eta erosidot, eta birala egiten zegoen. Erosidot hau, edo erosidot beste hau, edo erosidot. Karo, normalizatzea, osea, hain brutala den egoera bat, osea, edabideen bitartez, eta jarraitzea, osea, nik ez dakit, osea, ze gertatzen ari jendeari, baina da, osea, jarraituko dut influencer izaten, osea, ez como, hola? Jendea dago pasatzen, hori, bueno, eske zer gertatzen ari da, ni flipatzen ari naiz bebai, aldabideek zen olako isiltasuna izaten ari duten, nola pasatzen ari den hain, oza, pilo bat ume, mugetatik, inolako kontrol barik, badagoela jendea dinola, gero dekogo eta begiratu aldugu el síndrome del Salvador Blanco, doazela ara, hartzera, no, hartuko ditut amarume, hartuko ditut, hola, barkatu? Osa, baina ze demontre gertatzen ari da. Eta dago, osa, gudaren normaltasun oso bat, eta eskatzen, osa, alkarrizketa jendeari gurutzatzen, eta suposatzen da, humanizatzeko, oza, konfliktoa, hola, oza, lako konflikto bat ezin da humanizatu. Humanizatu alde dituzu pertsonen egoerak, baina hori en prime time momentuan jartzea, oza, esatea behitu eske pasatzen, baietz noski pasatzen ari dozuela, baina zuk dinozu moduan, eske munduan zehar daude, 50 baino konflikto gehiago piztuta hainbat urte, Palestina 73 urte, mesedez eta favorez, baina gero gertatzen da, eske ez dira gu bezala. Orain jarratuko dugu Ukrainaren beste hildo batzuk jorratuz, baina beste gai bat jorratu behar dugu, lan gatazka izango dugu izpide izan ere, Nobalteako grebalariek elkarretaratzea egin dute gaur Bilboko epaitegien aurrean, greba eskubidea aurratzeagatik egin den epaiketaren aurretik. 2019an greba hasi zenetik, enpresak grebarekin bat egin ez duten langilei, hilero, 300 euroko gainsaria ordaindu die momentu honetan. Bizitzen ari duten egoera ezagutzeko gurekin dugu pantearen beste alboan Mikel Etxebarria, ELA sindikatutik. Gabon? Ez dugu entzuten? Bai, orain bai, ez? Bai, orain bai, Mikel. Gabon, ELAk argi du grebaren aurkako erasoa dela eta hori da epaitegietan defendatu duena. Nola joan da gaurko epaiketa? Bueno, epaiketa egin da, eta, bueno, espero dugu epai hau irabaztea, horretik ere beste epai batzuk eduki izan ditugu, eta bueno, azken aldian, bueno, irabazten ari gara epaiak. Hau, benetan, kuriosa da gaur egin dugun epaiketa, zeren enpresak iaz komunikatu zigun, nola greba babestu ez zuten langilei 300 euro ordaindu zietela, greba ziratik urte eta erdi gutxi gora bera. Eta, bueno, guk uste dugu hori dela beste greba bortxaketa bat ere, aurretik ere egon dira beste bortxaketa batzuk, adibidez nera ilegal baten, bueno, lan baldintzak aldatu ze grebalariei eta barreta azkenean ikusten duguna da, hemen greba ziratik enpresak egin duena da, era ezberdinetan greba erasotu eta horren ondorioz gaude gaur egiten dugu 976 egun greban eta bueno, luzatzen ari da, gu nahiko genduken baina askoz gehiago, baina bueno, langileak tinko daude, konzentrazioak egiten, juridikoki ikusten duguna epaitegira eramaten eta bueno, guk betiko lez gure negoziatzeko borondatea trasladatzen dugu eta tamalez oraindik ez dugu ikusten enpresa negoziatzeko gogarekin. Zuk esan bezala gaur zuen grebak 976 egun bete ditu, Europako grebarik luzeena da. Denbora guzti honetan, zein izan da zuzendaritzaren jarrera eta, bueno, denbora pasa aldaketak ikusi dituzue? Tamalez ez dugu ikusi aldaketarik. Azken aldian, elkarrezketa batzuk ditugu enpresarekin, gu planteamendu ezberdinak luzatu diegu, gure helburu nagusia da hemen greban dauden langile gehienak soldata oso baxuak dituzte, izan dezakegu 16.200 euro soldata brutoa eramaten dute urtean, eta guk hasieratik nahi genuen hitzarmen bat soldata duinak eta lan baldintzak hobetzeko movimentuak egin ditugu, eta zer aurkitu dugu azken aldian ere, enpresak
2019ko proposamen berdinekin datorrela. Zelan interpretatzen da hau? Interpretatzen da enpresa komodo dagoela. Zergaitik, zeren azeratik, eta gaur egun ere, greba eskubidea eta grebak provokatu dezakeen efektua enpresarengan bortxatu egin du eta mugatu egin du. Eta era ilegalean, ez hor, lehen aipatu ditu sententziak, badago ere ikuskaritzaren txostenen bat ere, naiz eta ikuskaritzak hemen paper tamalgarria jokatu duen. Guk egindako salaketak gehienak ez digute kasurik ere egin, ez? Zela interpretatzen dugu? Gaur mantentzen dute posizio berdina, orain dela 2 urte eta erditik, ez? Eta horra ikusten da enpresak ez duela nahi negoziatu. Eta zeintzuk izango dira, Mikel, zuen urrengo pausoak edo? Bueno, pauso ezberdinak, nik uste daipatu behar dela, grebalari hauek egunero dabiz konzentrazioak egiten, egunero dabiz mobilizazioak egiten, bai farmazia ezberdinen aurrean, bai lanzentroan, bai Bilbo erdikaldean, eta ikusten ditugun aukeretan, mobilizazio ezberdin horiek aurre eramango ditugu, ez? Eta bai aipatu behar do, gaur egun ere greba bortxatzen ari da enpresa, eta prestatzen ari gara ere beste salaketa ezberdinak, ez? Bueno, ikusiko dugu ere, ziurrenik urrengoko egunetan edo aukera izango dugu enpresarekin berriro elkartzeko, ero elkarrizketak edukitzeko, eta ikusiko dugu ea beraien posizioa zerbait aldatzen duten. Guk gauzak argi dauzkagu. Gu nahi dugu akordio bat, bermak izango dituena, soldata duinekin, eta baita ere noski grebalarien lapostuak bermatu dezan, eta bueno, hori da azkenan bilatzen duguna. Beraiek konstante dira greba oso gogorra izaten ari dela, luzeegia, baina tinko mantentzen dira eta guk aurre egingo dira. Besterik gabe, Mikel, mila esker gurekin gaur egoteagatik eta jarraitu zuen borrokan. Animo. Eskerrik asko zeuei. Mila esker, Gabon. Gabon. Eta hemen platoan, solasaldiarekin jarraituko dugu, Ukrainaren komunikazio edo gerra komunikatibo horrekin hasi gara. Ukrainak eta Rusiak beren kartak jokatzen ari dira. Eta Julen Orbegozo etxeuko irakasleak bagako batzuk. Eman dizkigu horren inguruan, entzungo ditugu. Erikoa da, maila militarrean gertatzen den gerraz gain, badagoela beste maila batzuetan ere gerra antzeko bat, alde batetik izan daitekeela gerra energetiko-ekonomiko bat, arma bakoa, baina bai ondorio kaltegarriak eta hildakoak ere suertatu daitezkela zentzu horretan, edo behintzat jentearen bizitza kalitatea urratu daiteke. Bestea, aipatu duzu moduan, maila komunikatiboa izango litzateke, eta maila komunikatiboan gerra ematen ari da, adibidez, markoan edo justifikatzeko orduan gerra nun kokatzen den herrialde bakoitza edo bando bakoitza, ikusten dugu hor gerra bat eman daitekela, simboloen sorkuntzan ere gerra bat ematen da, eta baita ere orokorrean gerra garatzen doan heinean, alde bakoitza garatzen duen errelato horretan gerra bat ematen dela esan dezakegu. Gerraren diskurtsoa onaren eta gaiztoaren artean eraikitzen da, ezta? Bai, guztiz adodo, Julenek esan duen gauzaz. Bai aipatuko nuke Zelenskiren papera. Zelenski ez zeukan bere herrian itxura ona edo azkenean atara zan aktore bat zan, eta orain guda honetan komunikazio arloan izugarrizkoa eta niri gustatzen zaiba hori komunikazio politiko asko eta aipatzekoa da nola handitu da, ez? Azkenean bera joaten da kaleetik, esaten Errusiari hemen nago, ez nago izkututa, guztiz kontrakoa, ez? Rusia, ikusi dugu, ez? Macronekin Putin hemen, mai oso luzea berarekin izketan, eta hori bebai komunikazio politikoan deitzen duguna da liderazgoaren deskonexio pizka bat. Eta hori oso interesgarria da. Bai, Ukrainiako lehendakariak hori aktorea gai izan zanez, berak oso ondo kontrolatzen du bere hizkuntza ezberbala, eta igertzen da. Eta ez du
ez du jaramorik egiten. Ez da urtetzen bere movimentutik, bera hau da nire papela da bebai nire herriari jakinaraztea gu hemen gaudela eta fronte egiten ari dotzegula Rusari, aldogun, baina bere mugimenduak oso neurtuta daude. Ez horrela Putin azken finean, eta bai eskutatzen ari dagoela bere burua, ez bakarrik bilatzea, bera dago bunker batean, bestea dago, zera da, tankeekin kaletik, esatea. Nik uste dut, aurretik esan dugun moduan, azken finean da, ematen du beti posizionatu behar garela, alde baten edo bestean, eta beti dauzela, edo esaten den moduan, ni txarrak dira intxarrak, ni onak dira inonak. Orduan, honekin, gelditu beharko ginateke, ikusten gero, zenolako hipokresia egoten ari den adibidez, beste herrialde eskuetatik, ikusten ari dugula zelan urten den Israeleko, ez dugu goratzen, porque ez ait importa, baina politikari batek esaten, eske haize penas, eske Ukrainiarrak, barkatu, apartheid bat egiten ari zarie oin dela 74 urte Palestina, baina, klaro, eske horiek ez dira zu bezalakoak, ez dira judotarrak edo ez dakiz zer. Eta ikusten dugu beti, binomio hau errepikatzen dela hainbat konfliktuetan. Eurak beti dira txarrak eta gu gara hornak, hori bakeruak eta indioen moduan egiten zala, beti indioak txarrak eta bakeruak onak. Eta jarraitzen dugu horretan, eta jendea posizionatu egiten da. Ni flipatu indot, pasaren egunean fruterian, 80 urteko emakume bat, beste bat, parekideak ziranea adinetan gutxi gora bera, politologas maravillosas. Eta irakurtzen doz, saiatzen naz irakurtzen, ez dut piperrik ulertzen batzutan, gertatzen ari dana, azken finean dira, neoliberale sistema jarraitzea, etekin ekonomikoak ataratzen ez dut. Baina jartzen ari zuten, a Putin, malo, malísimo, baina, deabru moduan. Ez dut dinot nik, ez dut ezautzen, edo ikusitakoak bebai, ikusi behar ditugu, baina beste aldetik bueltatzen gara. Ukrainiako gobernuak ez dira ingeruak. Ez dira ingeruak, LGTBiaren komunitatearen pertsekuzioa, abortaren pertsekuzioa, ultrakatolizismo, ez dakiz zer. Orduan, barantza, hori, ni hain onak, ni hain txarrak. Azkenean beti bezala, saltzen digute mundua dikotomia bat bezala, zuria eta beltza, eta mundua ez da horrela. Ez dira, batuten saltzen digute, Europa, Estatu Batuarrak, eta gero beste herrialdeak ez. Eta guda honetan hori bebai sentitzen da, ez da bakarri hori Europa, Ukraina, Rusia ez. Beste interesak daude, geopolitikari burura bebai beste gauza asko daude, baina zuruk esan dagoa, azkenean saltzen digute Zelensky, Putin, zuri beltza ez dago gehiagorik, ez. Hau ez da mundo beltze dolarrosa bat, ez. Eta hori, simplismo dikotomiko bat da. Minutu batean azken apuntea izan nahi gauzu? Nik espero dute norbait pizka bat mentalki orekatuta dagoela, saiatzea jartzea neutraltasun baten aldetik guda honi, eta hainbatei bukaera. Nik ez dakit noraino aldo algaren, baina ez bakarrik lusatu aldala denboran, lusatu alda, edatu alda Europan zehar. Igual bueltatu, igual gero Afrikatik zabaldu behar dozkue eta igual tornak ematen dira bueltak. Ez dakit nik. Batu denbora jabetzeko, mi eskerra sakoreskin egoteagatik. Eta zueko goratu bihar hemen egongo garela berriro, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko. Mi eskerra egoteagatik eta Gabon.
Agur!